Itsasoko denboralerik okerrenaiaren bian etorri zen, kasu horretan olatuak ezinen izugarri handiak izan, baina hor beste faktore bat izan genuen, hain zuzen ere marea biziak. Itsasgora oso altua izan zen, iaia 5 metrokoa, eta hain zuzen ere igande goizalde hortan olaturik altuenak espero zirenean, 6-7 metro ingurukoak, itsasgora handia altua izan genuen, eta horrexegatik olatu horiek itsasoaren indar hori asko sartu zen kostaldera, eta horrexegatik izugarrizko txikizioak eta kalteak eragin zituen gure kostan. Marea biziak itsasgora eta itsasbera handiak dira. Hau da, itsasgora dugunean asko igotzen da itsasoaren maila eta itsasbera dugunean asko jaisten da itsasoaren maila. Marearen atzetik ilargiaren eragina dago. Ilargiak indar gravitatorioa sortzen du lurrarengan eta horrexegatik ura mugitu egiten da. Batzutan hurbildu eta beste batzutan urrundu egiten du ura. Horrexegatik egunean bi itsasgora eta bi itsasbera izaten ditugu. Baina eguzkiak ere badauka bere eragina, eguzkiak ere indar gravitatorioa sortzen du lurrarengan, eta horrexegatik ilargia eta eguzkiaren kokapenaren arabera izango ditugu marea biziak edo marea hilak. Marea biziak izateko eduki behar duguna da ilargi betea edo ilargi berria. Kasu horretan, lerrokatuta daudelako hiru gorputz horiek eta horrexegatik ilargiaren eta eguzkiaren indarrak elkartu batu egiten dira eta gehiago mugitzen dute ura. Beste kasuan aldiz, angelu zuzenean daude eguzkia eta ilargia lurrarekiko eta horrexegatik indarrak txikitu egiten dira. Itsasoko denboraleak haizeak sortzen ditu. Haizea dabilenean ur geruza mugitu egiten da eta horrela olatuak sortzen dira. Baina ez du zertan haizea gogor jo behar gure kostaldean olatuak izateko. Egia esan normalean denboralerik bortitzenak urrutitik datozen olatuek sortzen dituzte. Horri ondoko itsasoa deitzen zaio. Hau da, urrutian dabilen depresio batek sortzen duen haizeak, haize horrek olatuak sortzen ditu eta gero bide luzea egiten dute guregana iritsi arte, baina oso energia gutxi galtzen dute bidean eta indartsu iristen dira gure kostaldera. Ez da ohikoa hainbeste denborale izatea jarraian, bai ohikoa izaten da urtero itsasoko denboraleak izatea, haizeteak izatea, baina hain jarraian eta hain bortitzak ez. Zer gertatzen ari da aurten, ohi baino depresio gehiago ari direla sortzen Atlantikoan, eta ez bakarrik gehiago, baizik eta sakonagoak ere badirela. Eta gurean denboralea bortitzagoa edo suabeagoa izango da, alde batetik depresioaren sakontasunaren arabera, eta bestetik bebai egiten duen ibilbidearen arabera. Euki dezakegu haize bortitza edo baita itsasoko denboraleak, hau da olatu handiak. Depresioaren ibilbidearen arabera izan dezakegu haize gehiago edo olatu handiagoak. Adibidez, Galiziatik sartu eta Bizkaiko golkora bideratzen baldin bada depresio gune hori, orduan gurean haize handia sortzen du, hego-mendebaldeko haize bortitza. Aldiz, ipar Atlantikotik mugitzen baldin bada Britaniar uhartetara, orduan ipar-mendebaldeko haizeak lagunduta oso olatu handiak etortzen zaizkigu eta beraz itsasoko egoera izaten da okerrena. Eguraldiaren iragarpena egiteko egiten dugun bezala, kasu honetan olatuen altuera aurre ikusteko ere eredu matematikoak erabiltzen ditugu. Kasu honetan atmosfera eta ozeanoren arteko elkarrekintza zuzena dagoenez, eredu ozeano-meteorologikoak erabiltzen dira. Kasu honetan ezinbestekoa da haizearen iragarpen on bat izatea eta baita ere ozeanoaren batimetria ere ondo ezagutu behar da. Hau da, ozeano sakonaren forma ondo ezagutu behar da. Eredu hauek emango digutena da olatuen altuera, baina gero beste faktore batzuk ere kontutan hartu behar dira, hala nola itsasgoraren maila, baita ere periodoa. Eta informazio guzti honekin olatuen altueraren iragarpena egiten dugu. Ezoiko egoera honen atzean, aldaketa klimatikoa dagoela ondorioztatzeko egia esan goizegi da oraindik. Azterketa sakonagoak eta konplexuagoak egin behar dira ondorio horretara iristeko, baina tira, badira gaur egun informe batzuk, adibidez Metofisek atera duena, Britania Handiko Meteorologia Zerbitzuak atera duena, eta hor ondorioztatzen dute denboraldi hontan Atlantikoan hainbeste depresio eta hain sakonak sortzearen arrazoia izan daiteke aurten jet korrontea ohi baino indartsuago dabilela. Jet korrontea da nolabait esateko planetaren aire korronte nagusietako bat, hortik sortzen dira fronte polarrak eta fronte polarretatik sortzen dira depresioak, beraz nolabait esateko latitude ertainetan izango dugun eguraldiaren erantzule da jet korrontea. Zer dagoen horren atzetik? Hau da, jet korrontea zergaitik dabilen aurten hain indartsu, hori aztertzen ari da eta pentsatzen dut aurrerantzean erantzuren bat izango dugula.